Aupa kaixo, atzaldean guztioi. Bideoen ikusi zuien moduen, Bermion gauz, Bermioko gizarte eta kulturetzien eta bertotik, Busturialdeko 7. enpresa ideia lehiaketaren sagibanaketa egingo dugu. Ikusten dozuien moduen, aurten online egingo dugu eta zelan ez, maskarie soinien jantzitze. Martxotik bizi dugun egoera ezoiko eta pandemia egoera honetan, barlo guztiz ekin jozku ikutu. Eta hau dala eta, lehiaketaren 7. edizio honetan, online izari hartuko dau, eta holan etxe guztizetara eta leko gizetara hurbilduko gara. Holan inoiz baino errezago izango da, sagibanaketa honetaz gozatzie. Ongitorrizak Busturialdeko 7. enpresa ideia lehiaketara. Eta ni bakarrik enai egongo ekitaldi hau aurkeztuten, neugaz dakotez, Busturialdeko gazteria zerbitzuetako arduradunek eta nire lankidiek, Gerniketik eta Urremendi landa garapen elkartetik, Ainoa eta Guriende, atxaldeon bizoi? Arratsaldeon, Iñaki. Bolanda, iruron hartin erango dugu aurrera sari banaketa hau. Lehenengo eta behin, eskerrak emon, aurton be gugaz egotiarren. Covid-en eraginez, aurton ezin izan dugu beste urte batetan moduen danok batu, baina aurton be gugaz konekteta zauzie. Eta aurton, hemen zauzie konekteta gugaz, alde batetik, Bizkaiko Foru Aldundiko Ekonomi Sustapen Saileko zuzendarize, Joseba Mariezkurrena, Bermeoko alkate jauna, Aritza Baroa, Gernika Lumoko zinegotzia, Jon Lejarraga, Urremendi landagarapen alkarteko presidentie, Ager Lejarreta, Busturialdeko udaletako alkate jaunandre eta zinegotzizek, Asesoria Torrealdai aholkularitza enpresako Maria Arribate, Eta zelan gure 7. enpresa ideia lehiaketara aurkeztu diran sortzaileak. Horre deko guzamen gure atzian, hor zauzi ez da, egin keinu bat. Hemen gauz. Bueno. Busturialdeko gazteria zerbitzuek 7. aldiz antolatutako enpresa ideia lehiaketaren sagibanaketara etorri gara gaur Bermiora eta zuek partartzaileek eta ikusliek etxetik zauzie. Lehiaketan 18 eta 35 urte bitarteko gaztiek izan hori parte hartu eta bardin izan da Busturialdekuek, eskualde honetakuek edo ez izan beti baldintza bat egon da enpresie edo enpresa ideie Busturialdien kokatuta egotie. Danatara, 32 enpresa eta 32 enpresa ideia aurkeztu diez aurten, esan bidu inoiz baino gehiago. Orduen, eskerrik asko danei eta sorte hon bat. 2014 urtetik, hasi ginenetik, 114 enpresa ideia aurkeztu dira gure lehiaketara. Asko martxan dagoz eta beste batzuk lanien martxan hasteko. Iaz, irabazle izan zen Noberek Events. Enpresa hau, ekitaldiak antolatzera dedikatzen da. Ekitaldiak mota guztietakoak eta eizten da bienak esperientzia ahaztezinak. Eurak diseinatu, kudeatu eta koordinatzen dituzte. Bueno, nik ez dutengo berba honetaz, eurak azalduko gaitzue inok baino hobeto, eta hor daukaguz gurekin Jaiza eta Ania. Eurentzako berbien. Egunon, gu Jaiza eta Ania gara, Gernikeko aiztabi. Eta gaur gure enpresiek, Noberek Eventsek, atiek zabalduko txuez. Aurrera! Gure ofizine Gernik erditzen kokatzen da. Exactamente Astra neurrien, elkarte gize, ez dakit ezagutzen badu zuen. Baina guretzako superondo dau, zedeko espioa gela reunioak eitzeko, eta berton bebai alguz antolatu ekitaldizek. Noberek Eventseko ideie Berlinen sortu zen. 7 urte berandu hau, Busturialdeko enpresa ideia lehiaketara aurkezteko aukeri emoskuen, eta honek bultzada oso handi bat emoskun. Lehiaketara aurkeztiek gure ideie garatzie lagunduzkun. Papelatan idazten hasi ginenien, formi hartzen hasi zan eta ideie sendotzen hasi zan. Gure sorpresiek lehenengo sarize irabazi genuen etorri zan. Noberek Events!
lehenengoko sarisek, diru laguntza potolo bat emozkun, eta gainera, Arratzuko elkarte gizen bai lekutsu bat itzizkuen urte osorako doan, baina guk hauek genulez, ez genuen erabile, eta zengu esan bardine, diruari buruz, zea bai inbertidu genuen, enpreserako gauzak erosten. Urtarri aldetik hasi ginen ja ekitaldi batzuk montaten, eta bapatien gure sorpreserako martxoan koronavirus heldu zen. De chiste, abrir una empresa de eventos en el 2020. Baina, bueno, danok etzen egon ginelez, entre cervecita y cervecita, ideak hasi ziren, da esan genuen, ostra, ez teko guleku bat gure ekitaldizek eitzeko Gerniken. Bueno, hori dela eta, espazio bat guk sortzie pentsau genuen, Lumon topegu lekue, eta bertan gauz, gure... Ametsak aurrera eraten. Eskerrik asko noberek ebentzeri honek momentutxuek emotearen, 2 minututxuek hobeto esan da. Eta sorte ondan hori. Sorte on, parakatu, zeuei bebai, Ani eta Jaiza, aurten beste ideia bat arrokeztu dozuielakon, eta hor zauzielakon zuen etxetik konektata. Bustuialdeko 7. enpresa ideia lehiaketa hau, Bizkaiko Foru Aldundiaren Gaztedi Bustuialdea programaren barruen kokatuten dugu, eta lana bilatzea lana da egitasmoen barruen. Bustuialdeko gazte langabei lana bilatzeko prozesuen laguntzeko asmugaz ipini gendun martxan, lana bilatzea lana da programa hau. Bermioko eta Gernikeko udalak eta Urremendi Landagarapen elkarteak. Gaztedi Busturialdea udal gaztedi proiektuen barruen kokatute dau. Eta honen asmo nagusize gaztiei zuzendutako ekintzak sustatzeko irizpideak bateratu eta hobetzie da. Gaztedi Bizkaia eta udal gaztedi Bizkaiko Foru Aldundizek eta eskualde ezberdinetako herrizek aurrera eraten dabe. Gure eskualdien honize dire programan parte hartzen daben herrizek. Azengiz, Arratzu, Bermio, Busturi, Ereño, Foru, Gautegi Sarteaga, Gernika Lumo, Kortezubi, Mendata, Morga, Mundaka, Murueta, Nabarniz eta Sukarrieta. Holan da, Ainoa, eta lehen esan dugunez, Zoom bidez, konektatuta daukaguz geugaz, eskualdeko alkate eta zinegotzizek, Urremendiko presidentie eta Bizkaiko Foru Aldundiko ekonomia sustapen zaileko zuzendaria Joseba Marizkurrena. Atzalde ondan hori. Joseba, zeugaz hasiko gara. Esan dugunez, Bizkaiko Foru Aldundizek sustatutako egitasmoetiez udal gaztedi eta gaztedi bustuialdien eta hor kokatzen da enpresa ideia lehiaketa hau. Berbi emoten txut, zeuk nahi dozuna salduteko. Arratsaldeon guztioi. Bizkaiko Foru Aldundiarentzat plazerra da gaur hemen egotea, eskualdeko udal guztiekin batera, Busturialdeko 7. enpresa ideia lehiaketa honetan. Niretzat pozgarria da hemen egotea, gazten artean, ekintzailen artean, eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot Bermeo eta Gernikako udaletako gazteri zerbitzuei eta Urremendi Landagarapen elkarteari. Horrelako ekimenak antolatzen jarraitzagatik. Denok dakigu, bizi dugun egoera berezi honetan zelako zailtasun gehigarriak dakartzatela horrelako ekimenak antolatzea. Baina beharrezkoa dira, lorpenak aurkezteko, gure artean erlazionatzeko eta elkarlanean jarraitzeko. Eta bigarrenik, zoriondu nahi ditut parte hartu duzuen gazte guztiak. Aurten, 32 proiektu aurkeztu dira, aurreko urteetan baino askoz ere gehiago, eta argi dago, argi utzi duzue berrikuntzarako ideia badituzuela. Eta gaur, saririk lortu ez arren, niretzat denok zaret irabazle eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet zuen ausardiagatik eta kemenagatik. Bizkaiko Foru Aldundiak urteak daramatza ekintzailetza berritzailearen aldeko apostu egiten, lurralderen garapen ekonomikoa eta sozialerako ardatz nagusi bezala, eta baita ere kalitate enplegua sortzeko eta mantentzeko. Uste dugu Bizkaian ekintzailetza ekosistema sendoa daukagula, baditugu itzuli behar ez diren laguntzak enpresa proiektuen berrien bideragarritasuna aztertzeko, inkubazio espazioak desberdinak ditugu, balio erantziko zerbitzuak, eta tresna guzti hauek zuen eskutara daude. Ziur nago, entzun dezuela ekintzailetza ez dela erreza, gogorra dela, ordu asko sartu behar direla,
Baina bada ere ekintzailetzaren beste realitate bat, alde polita, alde ona eta balioan jarri behar deguna. Enpresa proiektu bat garatzen erabakitzen duen ekintzaileak oso estimatuak diren hainbat gaitasun garatzen ditu. Ekintzaile pertsona bat proaktiboa da, bere buruarengan konfidantza daukana, erabakiak hartzera ohituta dagona, aldaketara egokitzen dena komunikaziorako gaitasunarekin, langilea, sortzailea, talde lanera ohituta, eta edozein enpresan edo edozein erakundean oso baloratutako gaitasunak dira hauek. Beraz, gaitasuna horiek landu izana oso positiboa da zuentzat eta guztiz beharrezkoa da gure lurraldearen lehiakortasunerako. Horregatik, bihotzez animaten zaituztet espiritu ekintzaile eta berritzaile hori mantentzera, ilusio hori, ausardi hori, gure ekintzailetzako ekosistema eta gure gizarteak behar zaitugulako. Eta bide hori jarraitzea erabakitzen baduzue, gogoratu, zuen alboan egongo garela, eta amaitzeko zoriondu berriro ere antolatzailei, epaimaiari, sari hau posible egin duzuen pertsona guztiei eta batez be zuei, ekintzailei. Eskerrik asko zuen arreta bat. Eskerrik asko Joseba, eta segidan, esan dugunez, geugaz daku bebai, Bermioko udaleko alkate jauna, Agitxabaioa, eta begagaz bebai, Alasne Zumeta gaztegia zinegotzize. Atzaldeon bizoi? Arratsaldeon. Berbia zegoena da, Agitx eta Alasne. Bai, arratsaldeon dan hori eta lehenik eta behin eskerrak emon alde batetik ekitaldi hau eta iniziatiba hau posible izateko lan egin dozuen teknikari, profesional eta zelan ez instituzio eta alkarte guztiari, Urremendi landa garapen elkarteari, Bizkaiko Foru Aldundiari eta zelan ez eskualdeko 15 udalerri hori. Zelan hasiko dugu geure interbentzioe, zorionak emonez espada, zorionak emonez, heuen proiektue aurkeztuterako urrats hori emondo zuen, kasu honetan 32 ekintzaile hori. 32 urte honetan, baina urtez urte gero eta parte hartzaile gehiago. Horrek argi erakusten dago, ekintzailetza barruen sartute dakogun gizarte baten gagozela, gazte profesionalak daukagu zen gizarte baten gagozela eta eskualde ekintzaile baten gagozela. Guri jagokunez, administrazio eta instituzioei jagokunez, aurrera egiteko urratsak landuten segidu behar dugu. Hau da, zuek luzatutako esku horreri be, guk geurie luzatu behar dutzagu. Eta zertarako, alde batetik garrantzitsu edalako ekintzaileak zeuen proiektuek garatutie eta proiektu horrek aurkezteko gaurko moduko iniziatiba honek martxan jartzie baina, hori bakarrik. Azken baten, busturialdien bizi eta lan egin gure dugulako. Eta hori da gure erronka, lan egiteko aukera horrek sortzie. Ekintzaileoi aukerak emotie zuen enpresa ideia honek berton garatuteko aukera barrezek emotie. Eta horretarako instituzioetatik lanien segidu behar dugu. Bermioko udaletik adibidez, gazte eta ekintzaileentzako iniziatiba ezberdin martxan emini dugu. Bai, arlo fiskalien obarizek eta errestasunek eskainiz, baina baita be, enpresa horrek berton geratzeko, talentu horrek berton geratzeko, eta kanpotik etorre lehitzek esan bestelako talentuek be bertora etorteko, errestasunek emonez, zuen negozio edo enpresa horrek berton kokatu daitzezen fizikoki baita be. Holan gehiago luzetu barik, geuri be bazagoku bideo honetan lan egitie, ikusten dugu gaitasune badagoela, zorionak benetan proiektue aurkezteko urrats hori emondo zuen ahi esandako moduen, arlo desberdinetako proiektuek dizelako ganera aurten aurkeztu dizenak, arlo guztizek dauze errepresentata, eta ganera epaimaiek esan dauen moduen kalidadeko proiektuek izan diez. Beraz, danok sarie irabazle Josebak izan dauen moduen, eta animo guztioi, eta egin daigun alegine modu bateratuen gure eskualde honetan esandako moduen bizi eta lan egiteko. Beste bari, zorionak eta mila esker danoi. Eskerrik asko Aritz eta Alasne. Gugaz daukagu bebai, Gernika Lumoko udaletik zinegotzia dan Jon Lejarraga. Arratsaldeon, Jon. Zeuria da berbia. Arratsaldeon, nik lehenengo da behin, esan bitzuet oso pozik nauela
hemen elkartzen diezelako bi zutabe oso garrantzitsu. Alde batetik gaztiek eta beste alde batetik ideiak. Eta horrek batute, urtero bezala, gauz hemengo gaztedi Busturialdea ideia txapelketan. Eskerrak nahi dotzuet emon benetan, parte hartu dozuen guztiz hori, teknikarizeri, epaimaikidei eta instituzio desberdineri. Ekintzailetasunez zer da? Aprobetxetan, aritz egon dela bain berbetan, dau esaldi bet, portu erraz dekona loturie, eta da, itxasontziak portuan daude seguruen, baina ez ziren horretarako eraiki. Nik uste dut, ekintzaileek, gaztiek, diesela itxasontzi horiek. Etxien geratu biherrien, ideia bat ukideue, ideia hori landu, ideia hori paper baten jarri deue, eta landu deue, gau askotan, seguruenik egon diez, loin barik, familizegaz berbetan, lagunekaz berbetan, abertzelan altzan hobetu ideia hori, eta benetan, gu gauden ireitzen garapen ekonomikoa askotan ikusten duguz, ekintzaileek kanpotik datozela, edo kanpoan aldiezela egon, baina ikusi dugu Busturialdean, gure eskualdean, ekintzaileak dekoguzela, eta ideia honagaz. Orduan, gaur zoriontzeko eguna da, zoriondu nahi doguz ekintzaileak noizbait izan diren jente guztia, ze ekintzailetasuna Euskal Herrian urte eta mende askotan egon da, horregaitik eskerrak ekintzaileak izan diren danari, eta txapelketa honetan parte hartu dozunei, esan, jaiza eta ania ikusi dugu zen moduen, pasio hori mantendu, lana egin, eta animo guztiz hori da mila esker. Ederto, eskerrik asko zeurion. Eta oin bagoiez, Urremendi Landagarapen elkarteko bulegora. Bertan dekogu Ager Lejarreta, Urremendiko presidentie, Aitziber Ansotegi, Urremendiko arduradune, eta Maitane Leizaola, Bizkaiko Foru Aldundiko, Gazteria zuzendari segaz batera irurok. Así que, Ager, zeuriera berbie? Bai, arratzalde ondan hori, Bermion hor zuzenien aurkezten eta, lan gehien arlo honetan egin dozuen irur hori, eta batez be, eta poskari handizena emoten dabena da, parte hartzaileen pantalla hori guztiz beteta ikusti, ez? Osea, egiz esan, 32 lagun horrek hor ikustie, idoia lehiaketa, 7. idoia lehiaketa honetan, parte hartun daben, jente guzti hori hor ikustie, poskaritzen emoten daben, gauze bat da, eta eurekoarik idoia lehiaketiek esaban ezertarako balizoko. Ikusten da, aurten sormena asko landu dela, denbora libre gehiago egon dela, eta ideiak onak izen dizela, eta ez da, epaimaientzat ez dela izen erreza, txapeldunek zeintzuk izen diesen aterati. Beste batek esan dabe moduen, sari banaketa honetan eskerrak emon, bai instituzioari, bai aldundizeri, bai udal nagusizeri, bai Gernik eta bai Bermio, eta bai beste herri txiki guztizeri bai. Hortik aurrera, gu saiatuko garela urtero hau aurrera ateraten, ze ikusten dugu oso garrantzitsu dela eskualdeko bai enpresetarako eta bai ideiak sortzeko eta bai jente gaztie gaurko eta etorkizunerako oso garrantzitsu ediesenak eskualde honetarako. Bai berton bizi eta berton lan egiteko. Eta nire aldetik eta Urremendiren aldetik, beste gauza askorik ez dago esateko. Sorte ondan hori eta eskerrik asko parte hartzearen. Eskerrik asko Ager, eskerrik asko danoi, lauoi, Bermioko udala, Gernika Lumoko udala, Bizkaiko Foru Aldundize eta Urremendi Landa Garapen elkartie. Jarraitu, streaming bitzartez ikusten galdie, guk aurreaz egiten dugu. Eskerrik asko. Lehen esan dugunez, lehiaketaren 7. edizio honetara 32 ideia aurkeztu diez. Gaur, geugaz, ikusten dozuien moduen, pantailen konektatute dauzenak. Ia keinu bat, jakitzeko hor zauzela, ederto aguantaten zuie. Ia, lehenengo eta behin, eskerrak emon behar doguz, egindako lanagaitzik, instituzioetatik esan dauen moduen, eta zarituak izan edo ez, holan jarraitzeko eta aurkeztutako enpresa ideietan, erakutsitako gogue eta ilusioe
ez galduteko. Bueno, honek izan dira aurkeztutako ideiak. Banan-banan izendatuko doguz, eta zeuen etxietatik eizue keinu bat, guk ikusteko. Bale? Ba, lehengoa, espazio de ensaio. Bizkaia etxean. Bustuialdea Passport. Food Rayos. Caravan BNB. Van sobre ruedas. La comida que no se tira. Digitalizatzen. Music Jam. Oreka. Natura Camp. Zaindu. Ontziratu. Bosturialdea. Aur TNC Teaching and Caring. Aholku. Arrain. Batu. Di da Busturialdeko delivery zerbitzua. Usainen parkea. Galduak Basque Brand. Padelin Urdaibai. Umeko. Koiaries Altzan. N. Espacio para eventos y alojamiento rural. Adaba, fisio eta readaptazio zentroa. Delay Studio. Amadeus. Busturialdeko etxez-etxeko fisioterapia. Bertokuek. Melodip. Eta coworking baserria. Bueno, ba ikusten doguz, hortze danak konektatuta, nerbizukaz, suposatuten dut, eta segidan aurtengo epaimaia osotu dauen kidiek ingotzutie aurkeztu. Bermioko udaleko ordezkarize eta behargintzako zuzendaria Nerea Mintegi. Gernika-Lumoko udaleko ordezkaria eta lanbide ekimenakeko teknikaria Joseba Irazabal. Horremendi, Landa Garapen Elkarteko gaztei ordezkaria eta Gaztedi Bustuialdeko ordezkaria Joseba Maiea. Hasi Fundazioko Ekintziletzako teknikaria Leire Zabaia. Eta azkenez, Barrautialde Institutoko zuzendaria Begoña Andres. Eskerrik asko danoi. Joseba Irazabal naz, Lanbide Ekimenak Zentroko Ekintzailetzako teknikaria, Busturialdeko enpresa ideia lehiaketako epaimaikidea naz, Gernika-Lumoko udala ordezkatuz. Guztira 5 epaimaikide gara, Bermioko udaleko ordezkari bat, Urremendi Landa Garapen Elkarteko beste ordezkari bat, Hasiko ordezkari bat eta Barrautialde Institutoko ordezkaria. Enpresa ideia lehiaketa honetan gure papela izeten da aurkezten diren proiektuek ebaluatu eitzen duguz, enpresa ideia lehiaketak marketan dabezen irizpideen arabera, bakotxak puntuazio bat emoten txagu proiektu bakotxari eta gero danok amun komunian jartzen dugu puntuazio hori eta hortik urtetan deu zein dan lehiaketako irabazlea edo irabazleak. Iazko urtiegaz konpareta aurton proiektu gehiago aurkeztu dozu ez eta kalitate handiagokoak ganera. Beraz, bueno, eskerrik asko aurkeztu sarien guztioi eta sorte on. Epaimaizen erabakiz eurton 4 sari banatuko duguz. Ideia irabazliek 3.000 euroko sarize eroango dugu. Bigarren ideiak 2.000 euroko sarize. Ganera, sari berezi bi, bata lehen sektoriega zerikusi zedekon ideia honenari eta bestie COVID-19 eragindaben egoera hau arintzeko bideratitako ideia honenari. Ganera, lehenengo eta bigarren sarizek Arratzuko elkartegi zen langune bat eukitzeko aukeri izango dabe urtebetez. Eta urton, ganera, barrikuntza modure, Asesoria Torrealdai enpresa Gernikarrak eskualdeko proiektu honetan irmo sinesten dabenez, irabazliri urtebeteko eta 6 hilabeteko aholkularitza zerbitzua emongotzie. Lehenengoari eta bigarrenari, hasik, eskerrik asko Asesoria Torrealdai. Ainoak aipatu dauz aurtengo zabizek zeintzuk izango dizen, eta aurtengo irabazliek ezagutu baino lehelau
aurreko 6 edizioetako irabazliekaz osotu dugun bideo polit bat ikusiko dugu eta segiduen zindagizuet aurtengo irabazliek ezagutuko doguzala. Bueno, bai benetan, sariak banatzera goaz. COVID-19aren eragina arintzera bideratutako ideia honenaren saria 1000 eurokoa izango dana. Da Busturialdeko delivery zerbitzua idearentzat da. Berbia daukazue. Olaia eta Leire. Bueno, ya, hoy nerviosa kartun de gauz, Eko entzuten dugu, ez dakitzu ondo entzuten gaitu zuen gu. On bai, hobeto. Ia saldo kontsumet entzuten dugu, ja. Lehenengo eta behin, mila esker, bizen partez. Egiz esan, imagine dugu igual sari hori irabazien kelaz, geure ideiak egiz esan COVID-egaz ezer ikusian dizideko eta apurbet horren ari de bururatu jakun. Eta korrezagoa da. Bai. Eta ez da izek esan, nervizo esan nago. Hemen deko No, ez que egize... Eko agarren zuten da. Baina, bueno, egize esan, itzelesko hori eda jakin jaurton zemat jente aurkeztu den, geuke sarizetariko bat iregazi izena, eta horrezegaitik, arro gauz, ezta? Bai. Eskerrik asko. Urrengo agaz, joango gara. Lehenengo sektoreko sarize. Lehen sektoriega zer ikusi ze dekon ideia honenan sarizek de 1000 euro erango deuz. Eta bertokuek enpresientzat da. Zorizonak, ekipo. Zorizonak mutile. Zeuena da berbie. Ez jatxo. Bueno, horrek adezkak alnoizin guapa izema. Eskerrik asko. Benetan, kamara dikututunan. Hemen gauz, gu dendan gauz, gure idei baina lehenako pasutxuk moten hasi da. Gure idei hasikarekin izan da, bertoko produktu kontsumo sustatuti eta, bueno, eskerrik asko. Xavier, Mikel, Erika, irurori eta zorizonak zueri be.
Eta bigarren sarize emoteko, deitzuko dugu Maria Ribate. Maria Ribate, Torrealdai Aholkularitza enpresako marketing departamentuko arduradune da, eta eurek, lehen esan dugun modure, aurtongoan sariduneri aholkularitza zerbitzua eskainiko dotzie. Ze, proiektu honetan, bai irmo sinesten dabe. Maria, zeure esku bigarren sarize banatutie. Amendekot, Bueno, lehenengo eta behin aprobetzingo dut eskerrak emoteko, zueri, antolatzaile hori eta parteatzaile guztiz hori bebai, zue barik ezingo zalakoen eta oso pozik gauzelako parte hartzen esan dozu moduen, benetan sinisten dugu proiektu honetan eta. Bueno, danok dakizu moduen, Torrealdai Gerniken jaioniko enpresa bat gara, eta gure inguruegaz oso konprometitute gauz. Beti bai sozialki eta bai ekonomikoki, ekintzailetza eta enpresa saria aldoguneien bultzatzen dugu. Ez da gu begon gara hor, badakigu zer dan, eta igual horton, inoz baino garrantzitsua bada, bultzada hori ez da. Hori dela eta, hobien dakiguna hitzen, zerga kontabilitate eta lan aholkularitza zerbitzuek eskaintzen, sari honen parte nahi izen dugu izen. Bueno, enaz gizau luzetuko, urduri egongo sari eta aian ordan honen jabie guzengo zu jakin, honen irabazlie. Así que gutuna zala zabalduko dut. Bigarren saridunak, 2.000 euro, Torrealdai aholkularitzak eskainitako zai hilabeteko aholkularitza zerbitzua eta arratzuko elkartegian urtebetez langunea eroango dabe etzera. Ideia hau, N espacio para eventos y alojamiento rural enpresa ideiarentzat da. Zorizonak, eta eskerrik asko dan hori. Ai, hemen gauzin no! Eskerrik asko! Zorizonak! Eskerrik asko benetan! Zorizonak barriro be? Gogoratu behar dugu, lehen bideoen ikusi zaituegu, igez lehenengoko zabizen lortu zen duela, eta horten beste proiektu bategaz arrokistu zaie, eta bigarren bat. Posik, ez da? Azaldu apurtxu bet zer dan aurtengo proiektuen. Benetan, ez genuen espero, pasaren urteko aia sorpresiz esan oingo urteko apur bat arriesketi izen da, baina, bueno, pentsegu, vamos. Da, sin más, eskerrik asko dan hori, gutan konfiatzi eukitxe garren, proiektu oso garrantzitsua da guretzako, gogorra, handize, irune barre bat gauze barruan sartunde, eta jente asko dago hemen atzintik bai. Azke guretzako super garrantzitsua da bai hau, zuek gutan konfiantzia eukitxea. Eskerrik asko benetan. Disfrute, Zabize. Zorizonak. Zorizonak. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, eta, heldu gara azkaldingoko, ekitaldi honen azkaldingoko momentue, eta baitzeko, lehenengoko Zabize emongo dugu, eta irabazlie edo irabazliek ezagutuko duguz. Lehenengo zabidunek 3.000 euroko zabizedako baitzebe Torrealdaiko asesorize aholkularitzie urtebeterako doan eta arratsuko elkartegizen urte batez langune bat eukitzeko aukerie. Zelan zauzie zuen etxietan? Bueno, aurtengo Busturialdeko 7. enpresa ideia lehiaketako irabazlea da Arrain! Zorizonak, Ibon! Eskerrik asko, entzuten daz? Bai, ondo. Ederto batean, Zorizonak. Aldez aurretik organizazioari eskertu eta talde osoari. Ez da kasualidadie berori lana darogu itzen urte pare bat, ja. Eta, hori bata geure aldetik teknologizen apostatie, oingo dagoen munduen gainera, teknologize erabilbidek gizartie hobetuteko ez. Da, ze era hobi haue, geure herriko inguruko teknologize erabiltzie, inobateko ez, apurbeta hori izan zan apuestie. Da gainera, talde oso potentie, oso
konfieta egonda lanitzen, ordu pilo bat sartu nedakuz, da diru hau oso ondetorko dazku aurrera jarraituteko. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, Ibon, eta disfrutez abize. Hemen dako zu jetzekie, hau zeuena da. Zorizonak, Ibon. Zorizonak. Ni esker. Bueno, bagoaz amaitzen ja. Zorionak emon irabazle guzti hori eta eskerrik asko benetan parte hartu dozuen guzti hori. Animo eta segi horrela. Eta esan behar dugu, amaitu orduko, parte hartzaile guztizek egindako lana balorien jarriko guea dugule. Irabazliek izan edo ez, lehen esan dugulez. Zeuen ideiak martxan imitzeko gure aldetik laguntza guztize emongo dugu, eta badakizue non gauzen. Eskerrak, zu honetzietatik gaur be gugaz batu sarien danori. Hainbet sariela esan dozkue hortik. Egoera dauen moduen, ekintzaile sarion danori zorizonak. Zuen ideiak aurrera darazo esen danori zorizonak. Eta parte hartzaile guztizeri, barriro be zorizonak. Eta gaur hemen gugaz batu sarien danori, datorren urtera arte. Datorren urtera arte, eskerrik asko. Datorren urtera arte.